Egunon lagunak, zuekin Urretik Gaztetxeko Euskadiko irratia. Gaur urtarrilaren 26 da, asteartea, eta 3D3ko mailako ikasleek eskainiko dizuegu irratsaio hau. Lehenik Anek esango digu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar. Eneko jantokiko menuaren berri emango digu. Eta ondoren txiste bat kontatuko digu Maiak eta Leirek. Kirola eta urtebetetxeak ere izango ditugu. Kirolei buruzko albiste batekin hasiko dugu irratsaioa. Atletizek galdu egin du Valentziaren aurka. Susaetak egin zuen Bizkaitaren lehen gola, baina Negredok buelta eman zion partidari 2 gol sartuta. Naturizek penalti bat huts egin zuen eta epaileak etxeita egotzi zuen. Atletik 8. dago sailkapenean. Eneko, zer dugu gaur bazkaltzeko? Gaur janari gozoa dugu jantokian. Arroza tomatearekin, patata frigituak eta postrea, jogurra, mandarina edo laranja. Gogoratu bazkari guztia bukatu behar da, sasuntsua delako. bidebietairratia.com. Informazio lokala, eguraldia eta zure herrian gertatzen den guztia bideo, audio eta argazki eguneratuekin. bidebietairratia.com. Ane, esango aldiguzu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar? Gaur eguraldi ona dugu, eguzkia eta noizbehinka hodeiak. 15 gradu daude kalean, baina bihar euria egingo du. Ez ahaztu euritakoa hartzea kalera atera aurretik. Eta joan aurretik txiste bat kontatuko digu Leirek eta Maiak. Adi guztiok, ea txistea gustatzen zaizuen. Gizon bat zori dendara sartu da eta lore lebidun eskatu du. Dendariak hanka bakoitzean soka bana zuen, bat erakutsi zion. Ezkerreko sokatik tira eginez gero, euskaraz hitz egingo dizu. Eta eskuinekotik tira eginez gero, katalanez. Aizu eta bidetatik tira egiten badiot galdetu zion. Bere loak eta loroak erantzun zion. Zozoa lakoa lorrean goango naiz mokorro aurrean. Mokos. Eta txistaren ostean amaitzeko gaur urteak zeinek betetzen dituen esango digu Katik. Gaur honen eta Amaiaren urtebetetzea da. 10 urte bete dituzte. Hor pasa, zuen egunean eta ea opari asko elkartzen dizuete. Zorionak, zuen lagun guztion partez. Hau izan da dena lagunak. Segi Euskadiko irratian zuten egunero. Gero arte, Bonaparte.